etxean sobratutako telekin paparrekoak egiten. Lehenik eta behin etxean soberan daukazun oihalekin papar babesa paparrekoa egin dezakegu. Oso erresa delako eta material gutxi behar delako. Patroia prestatu behar deu. Lehenengo pausua patroia egitean da. Paparrekoaren forma marraztu paper batean, eta gero oihalaren gainean pasa. Hemen ikusten dezue nola egiten den paparreko bat, neurriarekin. Oso erresa da, regla batekin eta kartaboi batekin errez egiten da. Eta gero patroi hori gorde egiten duzu eta nahi dituzun aldaketak egiten dizkiozu. Orain, ohalaren gainean pasako dugu. Normalean arkatzakin egiten dut edo tiza bereziekin, baina kasunetan boligrafoa erabili daiteke, gero moztu egingo dutelako. Hobe da ura pasatzen uzten ez duen ohala erabiltzea. Adibidez, plastifikatua. Praktikoagoa delako, patroiaren forma jarraituz ohala moztu. Poltsikoa jarriko diogu. Ohal pusketa bat tolestatu eta goialdean poltza utziko diogu. Horrela, umeari zerbait erortzen bazaio, barruan geratuko da. Orratzekin finkatu egingo dugu. Orain, sobratzen dana moztu. Ez baduzu biesarik, oihal zati batekin egin dezakezu. Zinta moduko tira batzuk moztu, neurri berean. Lehen, lepoaldea josiko dugu. Hasieran, kanpoaldea txukundu. Eta gero, makinan hankakin josterakoan neurriz josiko dugu. Neurri berdinien, hanka beak emateizu neurria. Josita dakagunean, buelta emango jo. Buelta emate jounien, eskuakin zintai barroaldea pasa. Eta hankakin neurri jartuz, jozingo dugu. Botoiak edo bestelako itxierak erabili nahi ez baduzu, oihal berarekin tirak egin laizke. Hemen ikusten dezuen nola egiten den tira. Hasieran kanpoaldea txukun-txukun, gero barrualdea, eta gero buelta emateko nik orratza erabiltzen dut. Orratz handi bat. Orratzan aria jarri, josi muturrea, eta gero buelta emateko orratz hori sartzet, baino ipurdi aldetik. Pasaitet, eta sartu egiten da. Gero, buelta eman.
Bigarrengo hau konturatzen mazate, kostatzen nahi da. Hori askotan gertatzea, muturra ezin sartuta, baina pazientziakin lortu laike. Orain, atzeko aldea josiko dugu. Pixkanaka, oiala barroa sartuz. Saiatu beti neurri berdinean josten. Emaitza txukunago izango dalako. Eta kito, paparrekoa prest dago. Ikusten duzuenez oso erresa da eta etxean dauzkatzuen materialakin egin daitekela. Animatu probatzea.